guk baino gehi urte ekin genion nolako ikerketa bat egiteai, oso arro gaude pixka bat errepikatu izanaz, ez? Zergaitik, pixka bat gea, nik ustez gehala oso egin, da pixka gehiago egin, da orduan jarraitu egiten, da seri egiten, da gehiago egin, ez? Kultura hortakoa gea, eta igual eskerrak, ez? Igual horrela gehalako, iritsi gehan tokira, baina, bueno, ez dakit beti horrela izan behar duen, eta ez dakit takteka bestela izatea ez hotelitzaken hobe, ez? Pixka bat gelditu, begiratu, pentsatu, ikusi zer lortu dan, zer ez dan lortu, eta horren arabera bidea berriro ekitea. Ez dakit noiztikan kontatu genezaken egin kultura horretakoak gehala, ez dakit uste eta urten betetze gala 47 urte Landaberri ikastola sortu zala, izan liteke 0 puntu bezala jarri genezaken mugarri bat, beste bate izan daike, eta ez zan orduan ezer hasi, lehenagotikan ere historia luzea da, baino uste neurri oso handikoa dela aleginaren neurri hori. Eta horregaitik, gure kultura hortakoa gea, baina tarteka, eten hori egiten dugu, ezta? Eta aleginak asko dianean, emaitzak badauden ala ez dauden, zenbatekoak dian eta nolakoak dian jakin nahi izaten dugu, eta hortarako da ikerketa hau, ez? Ni udaletxean hasita oso gutxira, 80ean, kale neurketak egiten hasi ginen. Batzuk ezagutzen dituzue zer dan. Inori ezer esan gabe, jartzen dugu jendea herrian entzuten dugu jende asko, igual 6.000 pertsona entzute ditugu, eta kontatu ditugu. Batzuk pagi egin dute gaztetxo horiek ibiliko zian kale neurketak egiten, seguruenik. Eta kontatu egiten dugu, zenbat jende entzuten da euskeraz hitz egiten da, zenbat gaztelaniaz. Eta 80ean, kaleko erabilera neurketak eman zuen 9% ari zela euskeraz eta 90% gaztelaniaz. Hori denak kontuan hartuz. Eta gazteen tartean, ateazan erabilera 1,7%. Bueno, aurten 1,26 da. Orduan horrek gora bera dazka, eta ez dakite urte hartako neurketa lehenengoa zen dago alaixkin gendun, da jarri iskiotzuen nahi dituzen margen guztik, ezta. Baina, kontestu hartan zan, hontan hasi ginela, eta hor ikusten duten batei eskatu genion ikerketa egitea, Jose Mari Iraolak intzun, 20 urte, eta argitaratu gendun, euskara eta gazteak hizkuntza jokaerak, 20 urte emandako emaitzak, beste garai batzuk zian, Lasarteko ikastetxetan ikaste zutenen erdiak A ereduan ikaste zuten, herenak B ereduan, eta laurdenak baino gutxiago D ereduan. Gaur egun hori erabat irauli da. Eta, Jose Mari kriston lan aintzigun, eta baina marrute, pelori ditu genion, pelori bakarrik ez, hasier bare horrik uste ditut, laguntzen da ibilizian. Eta ingen duna zen, 10 urte lehenago markatutako adintarte berean, inkesta berarekin, galdeketa bera egin, eta emaitza konparatu ez. Eta hau lukean jarri nuen, 10 urte barru egin berriro. Eta urte bete, azaldu nintzen, txibatu bat, arten tokatzea, eta berriro egin duen lehen gurtian, ez. Ja 20 urte dira. Baina 10 urtea eta nuen berriro, liburua, eta bain, gutzako pari bada, gaur euskaren eguna dala eta, ez dakit zorion du behar duen jendeak, gure burua bintzat bai. Hortako eta horregatik ditu zaituzteu.